Munduan 7.000 milioi persona baino gehiago gaude, zutaz gainera, eta gero eta gehiago gara. Bai hemen eta bai Pekinen, guztiok barre, segar, garrasi eta kantu egiten dugu. Hitz bakar batean esan da, komunikatu egiten dugu. Hello, Barney. Hello. Bonjour. Denon artean ados jargintezkeen bihotzari bihotza esateko, baina giza talde bakoitzak nahi izan duen bezala izendatu du. Horren ondorioz, sekulako hizkuntza beraztasuna dugu, eta bihotzoien maitasuna ere oso modu desberdinetan adierazten da. Scrollhammer. Ik is lief voor jou. Ik is lief voor jou, Scaraboo. Te quiero. Minsumobo. Mina da Sarako. Zuen artean gutxi izango zarete txineraz dakizuenok, baina seguro gehienok badakizuela txinera dela munduan gehien hitz egiten den hizkuntza. 这是水点的， Xuda gotien da, 好，美英。 eskerrik asko. Baina ze leku du euskerak munduko hizkuntzen artean? Ez dakizuela? Lasai, ez kezkatu, hori oraintxe deskobrituko dugu eta. Zein bederatzireun eta larogeita hemezortzi. 6.000 bederatzireun eta larogeita hemeretzi. Eta 7.000. Adituek digotenez, 7.000 hizkuntza inguru omen daude munduan, eta euskera horietako bada. Ea aurkitzea lortzen dudan. Zue, 7.000 hizkuntza asko dira, Arrozaleak ez bezala gainera bakoitza bere berezitasun eta ezaugarriekin. Batzuk hizkuntza handiak dira, etorkizunaren beldurrik gabe bizi direnak. Beste batzuk berriz txikiak, oraina ere arriskuan ikusten dutena. Ara, hementxe dugu euskara. Zer iruditzen zaizuen? Handia ala txikia? Ba, horixe galdetu behar dugu kalean. Ikerketa soziolinguistikoa burutzeko teknologiarik aurreratuena, galdera bat eta erantzuteko voluntarioak behar ditugu. Ara, hementxe dugu teknologia. 0tik 10erako eskala bat. Eta honako hau galdera. Munduan 7.000 hizkuntza daude. Gehien hitz egiten dena 10 dagoena txinera da. Eta 0an legoke bart azken hiztuna galdu zuen hizkuntza. Hori kontutan izanik, 0tik 10erako eskala honetan eta 7.000 hizkuntza horien artean, hiztun kopuruaren arabera, non dago euskera? Bazuek pentsatzen duzuen bitartean, gu voluntarioen bilagoaz. Usteot nahiko hainbeste hizkuntza daoz, baina guria nahiko ez dakit. Oso herri txiki dalako. Gutxi gara eta gutxi hau hitz egiten dugu euskeraz, horrela dio. Eta Euskal Herrixen beha asko eta asko ergeratzen dago, eta? Dakien jendeak ere ez du bultzatzen eta orduan bageraz eta okerrago dago euskera. Euskerie, Euskadin bakarrik egiten dalako, Euskadi txikine da, eta landa berdera asko egiten da. Nire ustez naiz eta saiakerak egin euskararen indarra edo bultzatzeko, jendeak ez du hori kontuan hartzen eta ez zaio nahiko erabilerarik ematen. Nik proportzioagatik, jakin da, zenbat pertsona bizien justo mundua, baina jakin da zenbat jende dagoen munduan eta zenbat garen hemen. Hemen gauden zenbat hitz egiten dugun euskara. Ba ez duzu asmatu, jakin nahi alduzu erantzuna, ara, euskara, 9tik gora dago. Etnolog erakundearen arabera, 200 dira munduan, 1.000.000 hiztun baino gehiago dituzten hizkuntzak. Eta euskara 1.000.000-aren inguruan dabilenez, 0tik 10erako eskalan, 9tik gora dago. Ez idazu esan beretan? Jo, ez duk esako sekula gisa. Hauek? Hauai. Ez da, broma da. 7.000 ezilek izan. Ezilek izan.
Erretuta gaten, ez no espero. Zaten bozu, holan izango da. Hobeto. Hauxe da beraz gaurko titularra. Euskara munduan hiztun gehien dituzten hizkuntzen 100%an dago. Barkatu, Euskaldunak 1 milioi bat inguru garela esan dut, ezta? Egin ditzagun kontuak. Euskal Autonomia Erkidegoan Euskaldunak 780.000 gara. Nafarroan 75.000 eta iparraldean 57.000 inguru. Guztira beraz, 922.000 Euskaldun gehi Euskal Herritik kanpo euskaraz hitz egiten dakitenak. Aizue, hau ere bada titularra. Euskaldunak 1 milioi bat inguru gara. Harrigarria ez da, nola liteke gure burua hain txiki ikustea, tamainaz, hain txikiak ez garenean. Bakontu hau Jon Sarasuak argituko dugu. Kaixo Jon, zer moduz? Ongi, aizu, zurekin itzen nahi nuke. Non zaude? Atxabaltan, bai. Bueno, nik horrez hautzen dudan bakarra da basurdearen kabina. Ba, bertan. Bai, orantxe noa. Aizue, ez zautzen aldezue basurdearen kabinaren historioa. Bai, noski. Telatuan basurde bazuela agertu zenetik, Euskal Herriko kabinari famatuen bihurtu data. Kontxo, Jon. Bakiko. Ez zeinan zu izango hemen basurdea jarri zuena, Ez, nire izan okora. Ez da... Bueno, salto bat. Zukaldeako basordea horreako baina. Bai, zukaldean. Aldatzen zara, zukaldean zo? Ez asko. Ez asko, Bueno, haizu guazen leku lasaiago batera. Bueno, Jon, guazen harira. Zergatik ikusten dugu gure burua horren txiki, hain txikiak ez garenean. Nik uste terrexea dela, ez da erraldoien inguruan gaudelako. Bi erraldoiren barruan nolabait esan da, eta 3. bat ere alboan daukagula, ez da, inglesa orduan. Hoiekin konparatuta txikiak gara, oso txikiak ere bai, baina munduko bataz bestekoarekin esan dezakegu ez gehala harrikozkorrak edala, ez da. Garabide sortu duzu, bi hitzetan zer da Garabide? Bueno, Garabide da erakunde aski txiki bat, asmoa duena nolabait zubigintzan aritzeko, hau da, euskalgintzaren edo euskararen garapenean aritu didan indarren, eta munduko herri indigena edo jatorrizko hiztun komunitateen arteko zubi lanak, aholkularitza lanak, formazio lanak, esperientzia trukeak antolatzeko sortutako erakunde txikia. Jon, eta guk zer daukagu jasotzeko bestengandik? Bueno, hasteko, euskararen problema ez da euskararena. Azkenean guk korapilo unibertsal batean, mundu mailako korapilo batean gaude, eta hor beste batzukin batea gaude, ez da gurea, eta guk egin dezakeguna pertinente da bezala besteentzat, besteen bidea ere energia emaile da guretzat, eta gauza askotan gainera laguntzen digu gure behiruari beste era batea behiratzen, eta gauza batzutan interpelatu egiten gaituzte gure hutsunei buruz eta gure desbideraketei buruz. Jon, eta hizkuntzen ordezkari hauekin biltzeko aukerari badaukagu? Bueno, gaur arratsaldean Gasteizen dira zean, badu bada erakusketa ikusten. Habe? Bi bertan. Jotxo. Ba, izue, aukera politia izan daiteke, beraiekin elkartu eta badua da ikusteko. Goazen. Ea gure lagunak topatzen ditugun. Badu bada, euskararen inguruko erakusketa aparta da. Ikusi ez duzuenok, jakin ezazue urtarrilaren 10 arte Gasteizen zuen zain edukiko duzuela. Animatu! Kaixo, hemen altzaudete. Zer moduz? Oso ondo. Oso ondo, oso ondo, nire bai. Gustatu zaizue orduan, erakusketa. Bai, oso polita. Oso polita, ez? Aizue, jakin nahi genuen, nondik zatozten, zergatik zaudeten hemen, ze hizkuntza hitz egiten dituzuen eta zein da zuen hizkuntzen egoera? Ñocan Chiximigunaka Quichua Mican, Ñocan Chiximita Colombia, Yactamantacán, Ecuador, Perú, Bolivia y Chile, Perú mi
kontin mi canchico. Nasawesh, Colombia, Caucate Unsta, 280.000 Nasawesh. Kwejuwe Atsan Unsa, Napa Handach Minusta, Kwejuwe Nuchachaya. Senawechanaite Euskal Herrian, Euskeranji Pevian Unsta, Senawechan Pevian Vite Nasawesh, Kichwawesh, Kurdowesh. Zuna zuek zarete gure artean handienak, gainera, ez da? Kurdistan velayeti Kurdane nav çar devlete de hatiye parçaya kırın. Ev devletan İran, Irak, Türkiye ve Suriye'ye. Her devleti de reks çudaye ve Türkiye me aliye zamanede me gelek zulmdit hatta naha. Emnikarın da zamanı hoperverdehi bibinin. Revşa Kurdan ve Türkiye ve Revşa geli bask deme Franco'ya. Pretty little angel eyes, pretty little angel eyes, pretty little angel, pretty little angel, pretty little, pretty little, pretty little angel. Euskara baino hizkuntza txikiagoak ezautu ditugu, baita handiagoak ere. Baina hiztun kopurua ez da hizkuntza baten bizi indarra neurtzeko aintzat hartu behar den faktore bakarra. Bestelako faktoreak ere hartzen ditu aintzat Calvet barometroak, baina nor da Calvet? Googleen bilatzen baduzue, aurkituko duzue bere argazkia. Ez, hori margolaria da, eta gure Calvet Frantziako soziolinguistarik garrantzitsuenetako bat da. Ez dago argazki zar horretan. Berako dago argazkia. Baizea, tira gora! Hauxe duzue Calvet, izen bereko barometroaren egilea. 500.000 hiztunetik gora dituzten munduko hizkuntzen bizi indarra neurtu du 11 aldagairen arabera. Guztira, 573 hizkuntza kontutan hartu. Eta hizkuntza horien artean, Calvet barometroak euskara 51. lekuan kokatzen du mazedonieraren eta letonieraren artean. Ez da markatxarra, Barometroak garrantzia handia ematen die internet eta sare sozialei. Wikipedian esate baterako euskarak presentzia handia du. 160.000 artikulutik gora. Bertan erabiltzen diren 280 hizkuntzetatik euskara 35. tokian dago, artikulu kopuruaren arabera. Twitter berriz, 38 hizkuntzetan bakarrik erabil daiteke, eta izue, euskara da bilateko bat. Ara, hemen erdaldun batek galdera bat utzi digu. ¿Es verdad que aprender euskara es casi imposible? Galdera interesgarria da, Badakit nork erantzungo digun. Carlos Zidek, bera Madrildarra da, eta aizue, bide batez, horrelako galdera baldin badituzue, bidali, oso zailak ez baldin badira behintzat. Berandu egintza, trena galduko dut. Ramon Menendez Pidal edo Enrique Kenner bezalako aditu bat zuen ustez, Txamartin euskal jatorriko hitza da. Dirudienez, txa hori aitatik dator. Aita Martin, Atxa Martin, Atxa Martin, Txamartin. Aita horrek buruzagia esan nahi du. Txamartin beraz, Martin buruzagiaren herriska izango litzateke. Baina guazen Carlosen bila, zain dugu eta. Batzuen ustez, euskara zaila da. Baina ez alda suediera, alemana edo hungariera bezain zaila edo erraza. Ara, badator Carlos. Ez du ematen, baina madrildar peto-petoa da. Kaixo, Carlos, aspaldikoa. Ike amon arriz, ongi etorri Madrila. Eskarrik asko. Ea, Carlos, zer dela eta elkartu gara hemen estatu honen azpian? Kontatuko dizut, historia politia du irudi honek.
hau da aingeru eroria, eta hola deitzen zaio, eta bestela esan da, deabrua. Eta hau da, deabruari mundu osoan eskainitako irudi bakarrenetakoa. Kontxo, beraz leku ezin egokiagoa euskararen zailtasunari buruz hitz egiteko? Dudarik gabe. Askoek bildutako kondaira zar baten arabera, 7 urtez Euskal Herrian egontzen deabrua, eta ez zuen ikasi ahal izan ez eta bai baizik. Eta hauek, Baionako Santi Espirituko zubia iragaitean antzi zituen. Carlos, eta euskara horren zaila alda, deabruak ere ezin izan zuela ikasi. Nik galdera batekin erantzungo nioke, dago deabrurik. Baldin badago, nik uste dut ele bakarra dela. Eta ele bakarra denez, iruditzen zait berarentzako hizkuntza guztiak direla zailak. Ondo ekarria, baina nondik sortzen da euskara zaila den uste zabalau? Mito hori oso gezurrezkoa bezain zaharra da. Eta hiztegietan ere badago, hiztegietan ere agertzen da. Esate baterako, gaztelaniaren hiztegian agertzen da, baskuen zehitza, hor agertzen da, lehenengo adiera edo bigarrena euskal hizkuntza. Baina laugarrenari erreparatzen badiozu, metaforikoki hain iluna dena non ezin baita ulertu. Nik bidali diet gutun bat, erdaltzainei eakaintzen duten, baina ez jate kasurik egiten. Hala ere zu froga praktikoa zara, zu madrildarra zara. Bai. Gurasoak ere madrildarra. Bai. Eta nondik sortu zitzaizun euskara ikasteko asmoa edo gogo edo? Hori, egia da froga nabarmena naizela, ze nire ingelesa ezin kaskarragoa da. Nire frantsesa are kaskarragoa eta ordea izan naiz euskara ikasteko kapaz. Horrek zeo zer. Baita ika ere? Ika ere egiten diat, bai. Eta euskara aukeratu nuen, edo euskara ikasten hasi nintzen, arrazoi sentimentalengatik. Baneukan aitona bat, euskalduna etzena, baina euskal herritarra zena, Sestaokoa, asko maite nuen, berarekin pasatzen dituen oporrak Portugalete aldean, eta berak esan zidan erdaraz noski, aizu Carlos, gure familian inork ez daki euskaraz, zu zara nire hiloarik kutunena, ea animatzen zaren, eta ea gure familian norbaitek ikasten duen euskara, eta nik kaso inion. Euskal Herrikoak ez zuten ikasi eta zuk bai. Hoixe bera, hori askotan gertatzen da. Euskararen gandik oso gertu sentitu zaitugu, Carlos, baina gu jakina izan dugu, ea madrildarrak oroar nola sentitzen diren euskararekiko. Ikusi erantzunak. No, yo nunca he oído ninguna palabra en euskera. Ni hablar a nadie nunca. En la televisión, vaya semanita. Aita, padre. Por la tele he escuchado hablar, pero no conozco nada, ni pío, no sé así nada. No, es que no, nunca... Tampoco tenemos amigos que hablen ese idioma o conocidos. Nunca hemos escuchado nada de eso. Pues en euskera he oído hablar mucho, evidentemente, porque como te digo, mi mujer era de Euskadi, pero he intentado, pero imposible porque es muy difícil, es complicado. Más si luego no lo hablas a diario, evidentemente. Sí he oído hablar en euskera. Yo también he oído hablar en euskera porque iba a ver a mi novia, que es mi mujer ahora, y que pasaba los veranos en Deva. Entonces he oído mucho hablar en euskera. Pizka bat hitz egiten dut. Asko gustatzen zait Euskal Herria eta euskal hizkuntza eta niretzat normala da. No, sí, alguna vez he oído, pero ahora no me quedo con ninguna palabra. Alguna palabra que otra, sí. Amá, aitá, por ejemplo, agur, las típicas. ¿Y alguna palabra? Biribilla, que si mal no recuerdo es moto. ¿Alguna palabra? Omietorri. Ni benetan Tomelloson jaio nintzen, Ciudad Realen. Baina Madrilen bizi naiz beti eta, nire helburua da, gustatuko litzaidake ondo hitz egitea
Eta horregatik, bueno, pues, ikasten ari naiz Euskara Madrilgo Euskaletxean. Carlos, harritxo altzara, erantzunak entzunda? Denetik dago, baina egia da normala dela jende gehienak ez jakitea gauza askorik euskarai buruz. Eta bapatean bat agertzea edo bi edo hiru badakitenak euskari buruz zeo zer. Eta gutxi horrela zuk zenbat madrildar euskaldun ezautza dituzu? 200 bat izango gara. Pentsa, bai, nik hizkuntza eskolan 14-15 urte eman ditut euskara irakasten, eta nire eskuetatik pasatu dira gutxi gora bera hori, 300-400. Bestelako hizkuntza batzuk ere ikasi dituzu, txekiera esate baterako, eta gainera txekieratik euskarara ere itzuli egin duzu. Bai, txekiar literatura euskarara itzultzeko aukera izan dut, zenbait liburu euskaratuz, horrek eman dit sekulako satisfakzioa, holako zubiak, kulturen arteko zubiak sortzea iruditzen zait munduko gozari politenetakoa dela, privilegio hori izan dut eta pozten naiz. Beno, Carlos, placer bat izan da, mila esker, eta ondo segi. Bueno, ondo segi, agur. Urren arte. Orain arte ikusitakoaren arabera, garbi dago, euskara ez dela askok uste bezain zaila eta ez dela askok uste bezain txikia. Baina begibistakoa da, euskara ez dagoela sendo. UNESCOk argigorria piztu du eta euskara arriskuan dauden hizkuntzen artean sailkatu du, datuak lortu diren munduko beste 2470 hizkuntzekin batera. Hizkuntzak 5 multzotan sailkatu ditu eta kolore bat eman dio egoera bakoitzari. Zuriak egoera zaurgarria edo vulnerable adierazten du. Horiak arriskua, laranjak arrisku nabarmena, gorriak arrisku larria eta beltzak hizkuntza desagertu egin dela. Baina kontu hauek guztiak Itziar Idiazabalek argituko dizkigu. Sailkapen horietara iristeko zein dira aintzat hartzen diren faktoreak edo aldagaiak? Batetik dago belaunaldien arteko transmisioa, hiztun kopurua, ze gauzetarako erabiltzen da hizkuntza hori, estatu edo erakunde ofizialak ze babes edo ze laguntza eskaintzen dieten, zein den hiztunen jarrera edo komunitate beraren jarrera bere hizkuntzarekiko. Faktore horietan nabarmenki bat da garrantzitsuena sailkapen hori egiteko, eta da belaunaldien arteko transmisio horren egoera. Eta horren arabera gure hizkuntzan ere oso ondo bereizten dira gauzak. Hegoaldean transmisioa bikote euskaldunetan oso ondo egiten da, ehuneko ehunean transmititzen da. Bikote mistoetan ere, alegia bat euskalduna eta beste erdalduna denean, ia ehuneko 80 edo dela uste dut. Eta hemen hori hegoaldean oso ongi mantentzen da edo bultzatzen da. Aldiz iparraldean ez da horrela. Bikote biak euskaldunak izan da ere leku askotan galdu egiten da, ez da hizkuntza hori transmititzen. Eten txiki bat egingo dugu berri emaleak zain ditugutan. Ezpeizeko, Lekeitioko eta Gasteizko gaztebana elkartu ditugu beraien iritzia kontrai hartzeko. Lekeitioko Aitor Abaroa, Ezpeizeko Argitxu Kamus eta Gasteizko Ane Pedruzo. Ea berri emaileok, zein da euskararen egoera zuen inguruan? Nik esango neuke nire lagun korrespontzalen lurraldiekin konparata euskarien egoeria Lekitxo eta inguruetan osasuntzu da dela. Azkan finean, txikitzatik gehienguak danok ez esatiaren euskaraz ikasi dugu, kalian eguneroko bizitzan euskaraz egiten dugu, eta beraz, euskaraz bizitzeko aukeria daukagu. Eta gainera, atzerritik edo kanpotik etorri dan gurasoren batepe seme alabak eta dauko zenian, ikastolan edo eskolan euskaraz ikasten dabe, eta lagun artean euskaraz egiten dabe. Beraz, egoera nahiko ona orokorrian esango neuke. Eta nik zer garen dut hori entzutean, hiru hitzez, ai, ze, xantza. Gure egoera pixka bat ezberdina baita. Baxe Nafarro eta Sibero aldean erdiak gira beraz euskaldunak. Eta pixka bat urbilagotik so eginez, erdi hori osatua da gehien bat jende zaharretaz. Eta beraz gazteetan so egiten dugularik hor herena gira euskaldunak. Beraz, erraiten ahal da, txeko transmisioak huts egin duela, kasu hortan.
justo gurean kontrakoa da. Gurean euskaldun gehienak gazteak dira, bai, 35 urtetik berako pertsonak. Zehazki Araban 5 bat euskalduna da, bestan lehen 5 bat, eta horietatik gehiengoa gaztea. Beraz, transmisioa eskolan ematen da batez ere, transmisioa ziurtatua dago, gero eta guraso gehiago ere libiduak dira, orduan, bueno, zentzurretan ondo goaz, eta gure erronka da erabilera, batez ere horre datuak apalagoak direlako. Orduan, asko doke galitzen dute, Gasteizen euskeraz bizi zaitezke? Bai, bizi zaitezke, baina ez da eskura duzun kontu bat bilatu behar duzuna baizik, lehenengo hitz euskeraz egiten, hizkuntza ohiturak aldatzen, baina, bueno, poliki-poliki lortzen da eta sekulako plazerra da ogia erostera joan eta konturatzea dendaria euskalduna dela. Bai, eta iparraldean ere, argi izpi zonbait baritugu hor agertzen ari direnak, gaztetxoetan geroz eta haur gehiagok, beraz euskara ikasten baitu eskolari esker. Ongi da gazteok, jarrai dezagun. Itziarregi alda mende honen barruan munduko hizkuntza erdia galdu litezkela. Erdia, baino gehiago ere, bai, esaten duten ikerlari askoren nagotan. Espainian bertan, euskarak eta katalanak eta, aurrera pauso handiak egin dituzte, baina badaude beste hizkuntza txiki batzuk ere. Eta gallegoa bera bezalako hizkuntza handi bat, bera ere oso arrisku larrian dagoela ikusten da. Eta zer egin liteke galera horiek egiteko? Batetik, jendeak egon behar du harro eta sentitu behar du ondo bere hizkuntzarekin, da bere hizkuntza transmititzea balio garrantzitsu bezala ikusi behar du. Eta horrela, harro egon, ikasi ahalik eta hizkuntza gehiena, eta dakizun txiki edo zurea den hori transmititzeko arrazoiak eman jendeari eta erabili. Beste hizkuntzekin alderatuta, euskara bete izango da, txikiagoa ala handiagoa, ahulagoa ala indartsuagoa. Baina gaur ikusi dugun bezala, erreferentzia gara, bere etorkizuna ziurtatu nahi duten munduko beste hizkuntzentzat. Gure esku dago, erreferentzia hau gero eta sendoagoa izatea. Datorren astean ere, hemen izango gaituzue euskarari buruz berbetan. Bien bitartean, ondo izan eta hobeto bizi. Eta azken sorpresa, Lisboa eta Madril euskaraz bizitatu daitezke. Eta horrelako bitxikeriaren bat ikusten balik baduzue, bidali!